Mende erdi igarota lehengoan daude Perturren desagertzeari buruzko bi hipotesi nagusiak. Bata, ekintza militarra zuzendaritza politikoaren menpe jartzearen aurka zeuden eta politiko-militarreko kidek baitu eta hil zutela. Muchos militantes de ETA militar acaban siempre y anda con cuidado que vas a acabar como Pertur. Bestea, terrorismo parapolizialaren edo eskuin muturreko italiarren biktima izan Si zela. lo hicieron los italianos, en todo caso estaba la policía española, porque estaban muy relacionados. Pertur bererakundeko kideek ere hil zutela planteatzen duen hipotesia zenbait elementutan oinarrituta dago. Bere aurka zeudenak esaten ziren hauek dira politikeroak, ez da, los politiquillos. Barne tentsioa handia zen. Los berecios se hacían temer y ninguno se atrevió a hacerles frente. Pertur lo hizo políticamente. Etxean atxilotu zuten, estatu espainiarraren ordezkariekin kontaktuan egoteaz akusatuta. Bi egunetan eduki zuten kakotxartean baituta. Angel Berazadi enpresari gipuzkoarraren hilketarekin kritiko agertu zen, hilabete zen baituta zeukatela. Gutariko askorentzat izan zen, hau ezinezkoa da. Pertur tantea. Eta Pertur tartean. Bi elementu gehiago, bere bikotekideari Lourdes Auzmendiri berezien jokamoldearen aurkakotasuna eta kezka agertu zion eskutitza. Eta berarekin azkenengoz ikusi zituzten biak goiz hartan Donibane Loitzuneko erdigunean. Francisco Mujica eta Miguel Ángel Apalatik. Apala eta Pakito, biak bereziak. Pertur aurkitzen omen dela, eta Perturrek galdetzen omen diela, aia endaiara joan behar zute. Perturrek galdetzen diela, eramango nauzute. Haiek edo hirugarren bat lirateke tesi honetan susmagarri nagusiak. Ultraeskuina errudun delako hipotesiak ere euskarria badu. Fue una época bastante infernal ahí en el otro lado con los refugiados. Oraindik frankismoaren garaian geunden. Bombak, liburu dendetan, baik eta saiakerak eta atentatu selektiboak egin zituzten mugaren bi aldeetan. Perturren etxebizitzan ere erasoa jo zuten, hiltzorian zegoen erregimenak jo mugan zuen. Le ponía como muy peligroso, como el creador de la ETA más reciente. Etak bi polizia baitu berri zituen, eta horrek Espainiako polizia bera susmagarri bilakatzen du. Posible intento de recuperación de los policías a cambio de Pertur. Baita Batallon Basko Espainol ere, bere bahiketa eta erailketa aldarrikatu zituen El Correo egunkarian. Hirugarren aukera, pista italiarra delakoa. Muy llamativo, el sumario italiano. Italiako justiziak jasotako testigantza batek urte hartan, iparralden neofasista italiarrek eta kokide bat baitu zutela dio. Venía a secuestrar y torturar a un dirigente de ETA. Pero se secuestró a alguien más de ETA en aquel año. No. Ez lehen hipotesia, ez da bigarrena ere, ez dira inoiz frogatu, ez da baztertu ere. Nik ez dut hipotesiarik alboratzen. Galdera, hasierako bera da oraindino. Benetan, hemen falta zaiguna da, jakitea, Pertur nun dagoen, eta Perturrekin ze gertatu zen, eta jakin behar deguna da egia.